Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Zelanda taldea ezagutuko dugu. Musikari arituak batu dira egitasmo berri honetan, eta musikalki pop rock giroetara bideratzen dituzte euren doinuak. Disko berria kaleratu dute, estudioko bigarrena, azkenengo besarkadak izena du, eta diskoaz gehiago jakiteko entsegu lokalean batu gara taldekideekin. Gaur, gurean, Zelanda. Txaso zabalaren erdian argitzean, ametsak itotzeko gai dira. Promesa baten bilaldegin zenuenean, hasi zinen atzera begira. Zelanda 2021 hasitako proiektu bada, udaberria udapartien sortu zen. Eta pixka sortuko zen esianen errautxetatik esan genezak ez. Esian amaitu zen 1920an, eman ginen azken kontzertua Santanan, pandemia urteak zien, urte rarue, parentesi bat, eta hortxe, parentesi hortan, hasi nintzen pixkat buruan azkan abesti berriei forma ematen, hasiera batien Ane Bastidakin, Iñaki ere hasieratik egon zen, Lander berehala batu zen proiektura baita, hasiera batian Iker egon zen baita, Esianetik berare, eta horra ziginen, pixkat kontzertu batzuk atera ziren ja urte hortan bertan, 2021, 2 diska ateratxugu, 4 urte hauetan, eta egia zen izan die urte oso politek. Hasieran bai nik uste Esianetiken ertentzula nukleo hori, Franek nahi hotzen ziten, nire arreba bertan zeolako baita basu jolo bezala jokoztulako, eta proposau ziten ideia, eta hasieratik ja baietze zan nion, oso gustoa. Eta hoixe. Esianek ez zuten teklaturik, eta Franek igual soinu ezberdina egin nahi zuen, eta ni pianoa jo dut nire bizitza osoa, baina teklatua eta sinteak ez nuen jo hainbeste. Eta Zelandan sartzean niri aportatu dit ere bai sintea ikastea eta sinteko soinuak lortzea, eta hori oso importantea izan da nire bizitzarako. Nik jaso nun Franen deia uste dutzen zela 2023ko urtarrilean, eta elkarrekin ibili ginen Esianen, eta horretik ere beste talde batzutan 12 urtez, uste dut. Eta jaso nun bere deia, Anek utzi barzula eta behar zutela norbait basua jotzeko, eta esan nion baietz, eta holaxe. Ni sartu nintzen 2023ko maiatzean, Franek deitu zidan. Eta orduan hori eskaini zidan aukera, komentatu zidan proiektuaren zera hori edo helburua zein zen behintzat, eta formatua eta hori, eta baietz esan nuen. Nik usteet 2023an sartzen ezela, eta hori Franek deitu zidan, eta esan proposamena egin zidan jotzeko, eta segiduan esan nion baietz. Kriston aukera eta proiektu politxa salapetutzen nuen, eta aurrera egin nuen. Musikalki pop eta rock giroetan kokatu daiteke Zelanda taldea. Fran Uria sabesari eta gitarra jolearen ideietatik sortu dira kantuak. Nakan bastante argi zer ez nuen nahi. Baina hortik aurria oso garbi neukana da ez nuela ezer garbi euki nahi. Sorkuntza prozesu hortan nahi nuen sentitu libre. Ze Esianen azkeneko urtetan, pixkat arrakasta minimo bat euki ginunetik, azkenen horrek baldintzatzen dizu asko. Ja jendeak espero dau zeo zer, ez? Apurtxo bat ezaguna zerenien. Orduan arginakan adibidez ez nuela egin nahi musika bat fiesteroa. Kesi trompetita, kesi dantzagarria, ez nuen hori nahi. Ez zait gustatzen eta ez nuen hori nahi. Teklatuena eta aipatzen duguna, garbi neukan ere sartu nahi niola zeo zer modernoago, eta nik nuk ez nekiena egiten, eta hor Einaut Gaztañaga izan zen aportazio esangurantsuenak izitunak. Baina hori bai nahi nuen. Hortik aurria, que fluia, pixkat.
Bai, alare nik uste hori kanto bakoitzek badaukela bere estilo berezile edo berezea. Franek esan duna ez, beak azkenin pandemia garaien beha sartu zen sorkuntza prozesu hortan eta beak sortu zituen kantuek. Orduan pop rock, baino gero bakoitze dijue berera. Bi disketako abesti gehienen kasuan, momentu berdin batien sortuta dago. Pandemia momentuan izan zela, emozionalki eta hainbat aspektutan oso momentu berezile. Oso momentu berezile, ez? Nik neu gaixotasuna pasanen, etxean ez ginen ongi pasa, izan zen oso momentu jodido. Baina gure kasuan esango nuke lehenengo diska dazkala ikutu moderno gehiago, elektronika ez nuke esango, baina ikutu elektroniko batzuk dazka, inkluso. Bigarren diskak esango nuke ez dazkala apenas, rockeroago, pixkat naturalagoa, más crudo edo, esaten den bezala, ez pixkat rockeroagoa. Gitarrek presentzia handia dute Zelanda taldean, non base erritmiko indartsu batek ahots melodi garbiei ematen dien bide. Talde honetan gauden gehienok entzun dian musike, ezberdintasunak ezberdintasun, baina esaterako Xabik eta nik musikan hasi ginenetik erreferentzia bezala ginuzken taldiek zien punk rocka, egiten zebienak Amerikan, eta baita hemen ez, zan musika bat oso gitarreroe. Zinuzken 8 gitarra hemen aurrien, askotan berdina egiten, ez? Eta gu hortik gatoz. Guretzat Green Day bat, Blink edo NoFX bat zan dena, eta igual Bifiklairo bat, edo The Killers bat, orain igual garrantzitsuago izan aldie, edo hartu diau pixkat hortik ere, esan nahi dut. Baina gatozen mundutik, eta azkenien gurea da bateria, bajo eta gitarrak. Hori atope. Hortik aurrea ikusiko diau. Ahotsak niri beti gustatzen zaizkit melodikoek izatie, ez izatie ez dakit garaxi bat, ez izatie melodikoek, ukitzie melodia oso garbi bat. Bai, hori da. Nik uste baseari dagokionez, esan duzuna da zerbait nahiko sinplea, baina beti hor dagona koltsoi sendo bat eginez, eta hortzik hasita erekitzen dira kantak ez. Taldearen bidean badago mugarri bat. 2023 urtean Maria Ereña gehitzen da bandara. Fran Uriesekin batera, abeslari lanetan aritzera. Egoera berri honek taldearen norabide berria marrazten du. Beti iruditu zait oso erakargarrile mutiletan neska hotxan nahasketa hori. Ikusten nahiko agerikoa dela, ze egintuten proiektu guziek eukide ezaugarri hori, ez? Sortea eukiden nik neu behintzat, nire ibilbide musikal osoan praktikamente emakumeren bat egondala beti proiektuan. Bat, bi, eta gauzak ezberdin ikusten die zentzu askotan, eta ekarpenak ezberdinak die, eta sortzen da giro ezberdin bat. Eta orain esaten den gauzek aldatzen nahi diela, oraindik musika mundua gizonen mundua da, zoritxarrez. Orduan ez bakarrik kanpora beire, ahotsekin sortzen den hori, baizik eta barrura beire ere, iruditzen zait interesantie, altzan eran, emakumean presentzia ere bermatzie talde barruan. Hanek taldea utzi behar izan zuenien, nik sentitzen den halako utxune hori eta esanen beti ahotsena eta pun eta pan eta Maria. Eta onartu zen eta super ondo. Bai, argi dago niri gainera, betidan ikustatu izan zait harmonien kontua, harmonia berriak probatzeaz bakarrik goitik, betik ere bai, eta gainera zuzenekoetan ere landerrekin gaude, eta enpaste hori lortzen dugu, edo behintzat uste dut lortzen dugula, eta era nahiko polit batean, eta hori bai, gogoratzen dut ahotsak grabatzen ari ginenean,
esaten genuela momentuan, ze guk generaman ideia bat, baina gero bertan ez dakit esaten genuen zergatik ez dugu probatzen bat, estilo nota de apoyo, como pedal, bueno, bale, sartu. Maria, hori kaka bat da, Maria, hori oso ondo dago. Bueno, baina horrelakoak egitea asko gustatzen zait eta niri askotan gertatu zait, etxeatzen egon eta gero egunean zar beste gauza batean aritu eta ja melodia buruan. Digo, bueno, berriro etxeatzea buruan. Ohe gainean eseri ginen, ta ez dut oroitzen ongi. Zenbat aldiz begiratu nuen, erloju puta hori. Enizun ezer izkutatu nahi, taurtarako gai bani. Taldearen bi diskoak Zestoako Gaztain estudioetan grabatzen dira, Inaut Gaztainagaren gidaritzapean. Rek botoia zapaltzeaz gain, ekoizpen lanak egin ditu Gaztainagak, kantuen sorkuntzan parte hartuz. Ez nakan esperientzia handirik ekoizleekin. Esianekin azkeneko diska egin nuen ekoizle batekin, baina etzan izan ekoizpen bat, zerotik, izan zen, bueno, azkeneko produktuan ekoizpen bat esan dezagun, ez? Eta Inautekin hendiauna pixkat, pausu bat lehenago hasi da ekoizpena, ez? Nik hemen grabatzen itun gauzak etxien, eta nik bidaltzen onden. Berak hori dena juntatzen zen ongi, ematen zon asketa bat, eta sartzen zituen gauza gehiago, edo kendu, edo moztu, edo dana alako, ez da? Jarraitu behar badiago, jarraituko diau, beste diska bat bado Inautekin izango da, eta desde luego, edo zeini, esaten diot hemendik, gonbidatzen dut Inautekin lan ekiam. Alba dau, porque badakit lanez lepo da bilela, zorionez. Zeolako jendeak merezi dau ekilan. Oso divertigarria. Oso belita bitan joan ginen, uste dut, ahotsak grabatzera. Eta hori Inautekin primeran, ez genuen elkar ezagutzen, eta hori, oso ondo konpondu ginen, pazientzia handiarekin, eta orduan bertan pasatu genituen orduak oso ondo, oso gustora. Kantu bertan baita jolas asko daude grabaketa estudioen, orduan gero hori ensaio zuzeneko batea emateko zaila da. Eta argi geneukena zen, nahi genula zuzeneko jo. Ez genula nahi, aitzi ez, eta orduan alde hortatiken, ingenun lana zen, inberdeuna da, ondo sonatzie zuzenien, eta egislatzie diskoko kantuek zuzenekuen ondo aituta. Grabatu ziren gitarra batzuk, orduan erabaki behar ziren direktotan edo kontzertutan ze parte garrantzitsuak edo joko nituen. Eta lan politxa izan zen hori dana eramatia, porque bi alde desberdin horrek estudi batean grabatzen dozuna eta gero direktotan edo kontzertutan jotzen dezuna, eta nahiko, esan beharret hori, nahiko antzekoak dirala. Bidaiaren azkenengo gezia oinutxotan, orekaren aitzakitan erortzeko, ta lurra sentitzeko, jauzi baino lehen. Gautxorien azkenengo usua, galtzaileen irribarra. 2025 honetan ikusten du argia taldearen bigarren diskoa den azkeneko besarkadak lana. 8 kantuz osaturiko diskoa da honakoa. Azken 2 urteetan landutako kantu ez osatua. Bueno, bigarren diska honen izenburua azkenengo besarkadak, dala diskan singleak dakan izenburua bera. Lehen aipatu den nola abesti gehienak entzien pandemia garaian eta hau berriki sortunen. Abesti hori egin nuenien, borobiltzen duen apurtxo bat diska bera eta egoera bera, pesatzen ze egoeretan nengon ni neu musika munduan, gu geu talde bezala musika munduan barruan, hainbeste zikindudan musika mundu honen barruan, eta letra horre pixka deskribatzen da hori, ez? Eta disfrutatzen diaula kontzertu bakoitza azkena balitz bezala. Espero diau ez izati azkena. Eta zetorkidan burura, horri buruz hitz egiten ginunien, besarkada bat zer dan, ez? Eta zer dan azkenenko besarkada bat ematia.
askotan ez dakizula zein izango dan persona bati ematen dozun azkenengo besarkada. Zure bizitzatik irtetzen dalako, bere bizitza amaitu dalako, edo inkluso zurea amaitzen dalako, ez dakizu sekula. Eta azkeneko besarkadan kontzeptu hori, ez dakiz zergatik lotunen pixkat honekin, eta zenbat emozio sortu aldien olako besarkada batien, ez? Oso besarkada zarien naiz, en general. Azkeneko besarkada bat edakan simbolismoan niretzat oso handile da, eta nolabait islatzen dau gauden egoera. Holaxe bizi dau musike, eta horixe gara gu. Disko berrian 3 lankidetza garrantzitsu izan dituzte. La Furia eta Gari ahotsetan, eta Julio Soto bertsolaria letra bat idazten. Ez da bide gurutzerik abestien klarunakan zati bat izan behar zala rap estilokoa edo rapeatu behar zala. Eta bueno, momentu honetan gertu edo inguruan nakan pixkat rap munduko referente argiena zen La Furia. Abestia aurkeztu nionean, abestiaren esanaia hitzak eta gustatu zitzaion pilo bat, berak ere esan zian, zala tema bat ikutzen ziona edo ikusten zuela ekarpena egin naziola, berak egin zuen letra, berak abesten duen letra berak sortu zuen, eta egia esan geratu zen oso ondo, eta espero nuena biderkatu zen 100 aldiz, ezta? Eta gero Gari. Ni Gari ezagutu nen, Sakalako denda bat umean karrituan eta hola Bilbon, eta esan nion nire bikotea, erosi behar dugu karroan, ezagutu nahi ez Gari. Erosi ginunan. Eta bueno, hortik sortu zen harreman bat, egoten ginen musikai buruz hizketan, hortxe dendan, eta eskatu zian niri kolaboratzea berakin zuzeneko batien, batera jo ginen zuzeneko batien, Deustoko jaietan. Eta flipatu nuen esanen, nola kolaboratuko denik zurekin, ni naiz inor, zurekin igotzeko goltzara, eta esan nion, bueno, eskatuko dizu trukien. Trukean, zu gure kontzertuan, eta berandu izanen da, eta esan, bueno, badiskan orduan. Gainera izen zen kolaborazio bat, a la vieja escuela. Esan nion, Gari, bidaliko dizut kanta ez dakiz ez bidali ezer. Esan, noiz zegunetan geratzen gan, eta han bertan entzuten jugu abestiak, erabakitzen diau zerrein, ikzaten hau tipue, eta alaxe izen zen, agertu zanan estudioan, egon ginen einautekin izketan, gora bera, bizitza, musika, dena, ez? Entzungo itxugu pixkat, entzungo itxugu pixkat, horixe, eta venga, sartu zan barrura, hasi zan kantatzen, oso naturala eta oso gustatu zitzaidan pilo bat. Bai, hala da. Gainera hori artista bakoitzak bere xarma hori sartzen du abestian, eta Franek esan duena, ziurrenik berak izango zuen ideia bat buruan, gero modu baten edo bestean bakoitzak bere zera hori sartu du abestian, eta beste kolorea hartzen dute. Eroso gaude abestian letra Julio Soto keindakoe, Nafarruko txapeldune, bertsolaie, eta ulertu zen oso ongirenik zer naukan buruan, abestia bera musika ulertu zen oso ongi eta sortu zuen letra bat, musika horrekin oso koherentea zana, ez? Neri emaitza gustatu zitzaidan pilo bat, esan nion, eta marabila bat berakin eke lan baitare. Azkenengo Besarkadak diskoa lan koloretsua da musikalki. Lanaren diseinua ordea zuri beltzean dator. Non garbitasuna eta elegantzia nagusi diren Argine Berastegik egindako artelanean. Diseinua azkeneko diskoarena Argine Berastegik sortu du. Diseinoarekin bueltak hasi ginenean, bai ikusi genuela egin nahi genuela zerbait argia. Osea, pixkat iluntasunetik aldendu, ze lehenbiziko diskoa beltza da. Kantak ere igual izan zazkete kutsu positiboagoa bat, lehenbiziko diskarekin konparatuta, eta orduan pentsatu genuen genuela diseinu bat argia eta garbia ere. Zikatzen bazarete portadan badago marra batukola, eta baina barrukaldea txuria da osorik, letrak eta gauza oso simplea, oso argia, garbia, eta gutxi gora gara hori zen ideia, eta bueno, oso polita geratu dela uste dugu, eta hortxe. Malda baikor, gupida gabeak, bidezidor, infinituak.
leziorik ez duten itzulerak. Eutsi maite, begiratu aurrera. Diskoa kalean zuzenekoetan aurkeztu nahi du bandak. Egoera zaila ikusten duten arren, irrikaz dira taula gainera igo eta guztia emateko. Azken emanaldia balitz bezala, topera. Hasi ginen musikaren zerotan orain dela 20 urtez, aldatu da pilo bat, okerrera esango nuke, aukera gutxiago dago, eta orduan aukera horiek daudenean, hartzen ditugu tope eta ematen dugu dena, pasatzen dugu primeran, eta bakarrik talde batean jotzeak betetzen gaitu pilo bat. Kontzertuak esker esperientzia increíble dira. Zuzenean, ni Iñakiren alboan jartzen naiz eta beti barre egiten dugu eta niretzat esker esperientzia handia dira. Eta ez zait importatzen 20.000 jendea ikusten eta han izatea increíble da. Pozik egote hori dela, kontzertu badakeu, ona da. 5 kontzertu, ona da, osea, ez dakeu helburu bat, badakigu gustatzen zaigula jotzia, baina baita esaten bezala baita beste gure biziak dazke beste gauza gehiago, ez? Orduan, guk kontzertu bakoitzien ondo pasatze dugu eta gustako litzaiguke jotzen zerbitzie ondo pasatze dugulako eta etortzeien proposamen dana kontzertuenak guk gustu hartze diteu. Esperientzia edo talde honetako izan da familia bat. Familia bat ez dakit. Lehen egunean junitanean ensaiora sentitu nuen, ostra, egon nahi dut hemen bai edo bai. Kriston rolloana zegoelako hasi da. Bai, topera. Pasatzen dugu primeran. Eta elkarri begiratzen diogu, eta barre egiten dugu, eta beti pasatzen da zozere zenatokian, eta beti gomar gara hor. Bueno, gauzatuak apaintzen edo. Baina bai, nik benetan primeran pasatzen dut. Eta hori, haiek esan dutena, gozatzen dut, azkena izango balitzu bezala. Bizi diau momentua, kontzertu badaka oraintxe hor, horri begira gaude, kontzertu hori gozatuko dagoa muerte, azkena balitz bezala, azkena izan daitekelako, ze Xabik esan duen bezala gaur egun musika mundua oso krudela da. Handiak inoiz baino handiago die, inoiz baino gutxiago die, handi horiek, eta beste guzia gaude oso jodituta.